azetek presupuestoa dauka. Presupuestoetatik arraunlariak ze eramaten dute? Zero? Asoziazio bat egin barko litzateke, denak egin ados jartzea, eta hortikan pixka burrukatzean. Xarma hori egurrezko traineru horiek, bidea fibrazko traineru ez du inoiz izango, ez? Herriko xarma hori, pixka bat galdu inda. Abantari. Aurreko mendearen hasieran arraunak bizi izan zuen loraldian parte nabarmen izan zuen. San Pedroko Olivia traineruak eta Leia bizi hori uretan eta handik kanpo ontzimoreak eman zion irrika hori eta poz berezia bertako zalei. Tartean zen, artean gazte izanagatik, Borrezko Aroa lehen lerroan bizi izan zuen laguna ere. Aitor Balda, ongi etorri. Eskerrik asko. Bueno, arraunzaleak ondo ezaguna du nortzaren, ederkidaki, zu zeintzaren kontua da, orain galdera da. Zertan dabil, Aitor Balda? Momentu enten lanean, lasai, eta kirola, pixkat disfrutatzen, pero nere kontura. Arraun mundua pixkate kanpotikan beti zainoi esan den dut. Eta beti ikusten duzu, eta, bai, gertu dakago pasatzen jonetzen zenean, pixat ikusi, San Juane, San Pedro, eta, Donostia Raie bai, eta, batekin eta bestiakin hitz egiten. Eta, nola urte batzu bat ditugu bia, generazio asko harrapatu ditugu bidean hortan, ez? Eta, ondo, lasai, momentun. Eta talaia lasai horretatik zer da ikusten duzuna? Arraun munduaren aldaketa, azkenik urtetan ere bizi izan dut, ez? 2015 urtean entrenatzaile modun, pixka berandu xeo aserkabaiarekin pixka laguntzen bai, eta aldaketa, generazio aldaketa hori, ez? Eta entrenamentu aldaketak ere bai, eta aldaketa asko izan du dira, ez? 80 markak hitz egiteken hori tartikan, aldaketa pila bat, ez? Lehen beste modua zan, ez? Hori da, egia da, zuke, 80. Hamarraldi horren hasieran egin zenuen trainerurako urratsa artean oso gaztea zinen, nola oroitzen dituzu urte haiek? Pues oso politak, gogorrak oso politak, porque entrenatzeko modua batez ere San Pedron, beste lekuletan ere bai, baina San Pedron oso gogorra zen. Baina, claro, horrea iristeko eta nivel hori iristeko, pues horrela entrenatu barra zeon, ez? Baina, ambiente oso politia, herri talde gaurko eguneko desberdintasun hori, San Juan, San Pedro, denak ingurukoak zian, eta beste borruka bat, herri tarteko burruka hori, eta suerte izan, tripulazion bat harrapatu, eta gauza asko irabazi tarte horietan, ez? Eta gero, traineruak, niri xarma hori, egurrezko traineru horiek, bidea fibrazko traineruak ez du inoiz izango, ez? Beste gauza da. Egurrezko arraunakin arraun egitea, gaurko eguneko fibraren aldaketa, gauza asko bizizan ditugu, eskerrak eta, esperientzia poli bat. Hori da, zezuk bete-betean biziko zenuen, alde horretatik arraunaren bilakaera horren barruan, material aldaketa, esan nahi dute, egurrezko arraun eta traineruak erabiltzetik, fibrarako bide hori zeu tostartean zinela gertatu zen. Eta alde horretatik pentsatzen dute besaurrek eta eskertuko zutela, ez? Egurrezko arraunak erabiltzari utzi eta fibrarako urratxo hori egitea. Bai, eta hori guke egurrezko arraunak, nasaiatzen zian beti zedrokoak eta, pixu gutxiena, baina, claro, gero fibrako azitzanian, arraun bakoitza 2 kiloko diferentziazion, bakarrik arraunian, ez? Trainerua, ez? Porque pixua antzekoa zan. Pero, evoluzio hori, eta aldaketa hori, dena bizitzan dugu. Bizitzan dugu materialen aldaketa, bizitzan dugu fitxaketa mugimendu hori bizitzan zala, 89, 2000 urteko faitxa ebiletan azizian pixkat gauzoio mugitzen. Eta hori, dena hori bizitzen dugu, eta, politia, esperientzia politia. Lehen Ibarren politika hori zegoen, alegia Leide Kuenka zoitzen zen hori, pixka bat herri ezberdinetako arraunlariak edo pixkat batzeko edo behintzat lotura bat ez zutenak, gero hori erabate aldatu zen, ikusi genituen Pasaitarrak Bermeon, ikusi genituen Galiziarrak eta ikusten ditugu Euskal Herrian alde horretatik asko aldatu da, iruditzen zaizu sentimendu karga bat kendu diola horrek arraunari? Piskat bai, gure aldetikan ere bai, eta ere, guk bizan dugu aldaketa hori, bizan dugu 80 markadako etxaiak lagunak izan, aizperrokin, jende pila batekin, zagutu duzu hori joko burruka horiek eta nolakoa zian, eta gero haiekin arraunekin, ez? Bermion, ez? Bai, Bermion, eta esatezu, jendea ezagutzen juntzara, eta, gauza be positiboa ditu, baina zuk esatezu, xaurma hori,
herriko xarma hori, pues, pixka bat galdu inda, pero bueno, normala da, kirol guztietan gertatzen ari da, gehienetan, eta hala jarraitu behar dugu, osea, que... Aldatu den beste gauza bat esango nuke, kanpotik begiratuta bintzat, arlo fisikoan edo bintzat gorpuzkeretan esango nuke, zure gazte garaiko San Pedro ikaragarri eurua begiratzen duzu, zu zeu, Loren Jauregi, Gobantes, Joseba Martin, oso jende indartsua, altxua, astuntxiagoa ere bai, gaur egungoekin alderatuta, kaskante baltzategi asko ziren hor, pentsatzen dut, jende horrek gaur egungoa ikusita, esango dutela, hauek txirrindularia dirudite, ez? Askotan, kapoko jendia batez ere, esaten jo, ikusi ditut arraunariak, eta kristo, arraunariak gadalia, eta bueno, baina hori dena, nik uste dut embarkazio beak ekarri duela. Guke Fontaneko traineruarekin, guke guatzen naiz beti 80 kontxa irabazi dutako urte haietan, geneun 1,85 media, altueran, 1,85 eta 83 kilo, pixua. Gaurko gunean, 83 kilo eta pixu horrekin, ez du inor ibiltzen, osea, ez da posible izango traineru mugitzia, ez? Orduan, pues gauz asko aldatu dira, hortan zuk esaten dezuna, azkenian, gaurko guneko arraun egiteko modua ere bai, eskola desberdinak ere bai, eta azkenian gaurko guneko jendeari jartzen balin baiozu, 80ko traineru bat, Fontaneko traineru bat, itxaso txarrakin, pues ua menderatzia, komplikatu, txoroagoa, ez? Asko txoroagoa, baina nik beti esaten dut, nola izango litzateke gaurko preparazio fisikoarekin, materialakin, esaten dut trainerua bakarrik, osea, esaten dut fibrakoa, baina egurrezkoa, baina linea horrekin, prestatu orduko jendea fisikoki gaurko guneko preparazioarekin, zein izango litzateke azkarragoa. Duda hori behit izaten da, ez? Kirolek gehienetan izaten da, ez? Baina beste, zuk esatezuna, beste gauz bazan. Osea, lehen txikiago gutxiko jendea proela zan, eta ala ere, 80 kilo ingurun, 78 kilo ingurun. Eta gaurko gunean, ikustituzu media, 76, 77 kiloko media, eta gutxillo ere, bai. Bueno, pues asko aldatu da hortan arrauna ez. Eta gero, materialarekin ari zarela oraintxe etorri zaiteko gora, gaur egun, ia guztiek, esango nuke, branka eta bestelako moldeak ere badira, baina milibiaren ontzia darabilte, eta lehen askozaz aukera gehiago, edo bintzat zabalduagoa zegoen, Fontan esan duzu, milibia bera ere bai, Kuesta, Ikaseta, ezberdina zeuden alde hortatik, gehiago, trainerutik trainerura erretik herrira gehiago aldatzen zen moldea, ez? Traineruren moldea. Bai, eta gainera, aukera gehiago zegoen hortan, zuk kuadrilaren arabera, modatu zenek ezakela ze tripulazio ukitzea. Porque hori ere posible zan, ez? Gugatzen ez bitare trainerua 81ko San Pedro, gurekin alderatuta, traineru askoz libianagoa zean. Arrek arraun egite zuten estropada guztia, 40 periodetan, eta guk pikutxiago, gure korputzangatikan, eta gure traineruera linea pixkat aldatu zuen ere, bai? Porque haren linea ez zen balio guretzako. Orduan, azkenian, moldeatze hori aukera zeon. Gaurko gunean da, molde bat, eta denak haiekin, ez? Orduan, zuk moldatu badezu, tripulazio, osea, embarkazioari, jendeari, bai, larrebez, osea, que, bueno. Gero aldatu dena, eta lehen lerrotik bizi izan duzun beste kontua da, arraunaren iraultza mediatikoa esango duguna, hasiera batean, gonbidapen bidezko estropadak, Euskal Liga ere gero sortu zen, hortik teka era 2003an hain zuzen ere, eta gero etorri ziren telebistaren kamerak eta bat eta beste, horrek zer eman dio arraunari? Egituratze horrek esan nahi dut. Mediatikoki zuk esaten dezuna aldaketa handia. Gaurko gunean jendeak estropadak telebizatzeako bai larumat eta udarako fetxa horietan jende asko ikusten du, eta bueno, hori eraman izan du jendeari pixkat gerturatzea arrauna, ez? Eta bueno, urte askotan ondan jendea arrauna pixkan duen mugitzen, eta asko mejoratu da, egia ezan mediatikoki asko mejoratu da hortan. Arraunlariari askotan esaten dut, ligaren etorrera hori gauza positiboak ekarri ditu, baina arraunlariari ez zaio ez, bere aldetatik ezer tokatu. Ni beti esaten dut, azkenean edozein kiroletan protagonistak arraunlaria dira. Eta arraunlariak hortikan, esaten dut, adibidez, beti komentatzen dut, polemikoa da, eta direktiboekin, eta bai, baina azetek presupuestoa dauka. Presupuestetatik arraunlariak ze eramaten dute.
zero. Zene montatzen du gauza guzti hori, arrolariak. Arrolariak ez balituzko, ez logo estroparik, ez logo ezerrez. Eta hortikan ez dute ezer lortzen. Zergatik? Bueno, ni bete esaten dut, asoziazio bat egin barko litzateke, denak egin ados jartzea, eta hortikan pixka burrukatzea. Hori askotan hitz egin da hortaz, Bai. Baina azkenean zertaz, sekertatu zaigu, pues, gure burrukan artean, ez? Pues, bere gunean berbio ondarri bital egontzan, ez? Moatzen eseneko bajorin beke saiatu zala, eta, bueno, pues, eta hortikan pixka kulpa gu izan dugu, ez? Gure burrukak itxasoran egiten dago burruka horiek utzi alde batea, eta denak elkarrekin jun, eta hitz egin maila gainean, ez? Hau, porque azkenean erraulariak danak gara. Eta, klubak hori bakoitza, juten balin mazea beste leku batea, torreintzen maizute hori zure gauza da, zure kontratua da, eta zure gauza dia. Baina beste arraunlari askok eta beste klub batzuk ez dutela ordaintzeko, ez dakate dirurik ordaintzeko. Zeo zerrena marko dute denen bezala. Hortikan, bizkat, nik uste hori falta dela, ez? Baina mediatikoki garri dago arraunak asko irabazi duela hortan. 90. hamarkadaren hasiera hura oso berezi izan zen. San Pedron, besteren artean, 1999tik 94ra, 6 kontxako bandera jokatu ziren, eta 6-eratik 4 morek, zeuek, irabazi zenuten, zeuk tartean azkenak. Herrian nolako giro oroitzen duzu gara hartan? Pues irabazten dezunean gozoiek beti gertatzen dira, ez? Azkenean ambiente oso polita, eta, bueno, pues jendearen presio ere, bai, azkenean, ez? Baina, irabazten dezunean normalean jendea beti gainean dago, hori normala izaten da, leku guzitan. Azkenean, ez badezu irabazten, sekertatzen da jendea, pues, beste leku batutara joten da, edo onartzara, edo beste modu batera, bakarik jendeak gusten du irabazte hori, ez? Sakrifizioa azkenean berdina da. Baina, nik esati zute, azkenean munduan arraunean bai suerte izan behar dezu, segundase kuadriakin ematen dezune. Azkenean zuk arraunari nik ezagutu izan ditut, eskerra batzuk lortu izan dutela, ezagutu ditut arraunari asko, kriston arraunariak izan da, eta ez dute suerte izan, momentu batzuetan zelekutan egotia, ez? Eta beste batzuk iritsi, eta, ez? Bai, irabazi. Pues, gauz horiek egatatu izan du dira, nik suerte izan duet hortan, eta gauz asko disfrutatu ditut hortan, ez? Eta nola bizi zenuen zuk, zu justu urteetan zinen, traineruan estrenatzear, eta gero traineruan estrenatu eta finko bilakatu zinen. Esan nahi dut, izan zen pixkat, ikusi zen ditun irabazten, eta gero parte izan zinen, nola bizi zenuen zuguri? Eta gainea generazio aldaketa bat, ez? Porque haieke gainea azkeneko urtean irabazi zuten urte asko denamazkiten arraunlariak eta, bueno, pues, veteranoak, pues ia jende gehiena utzi gintzun, ez? Eta orduan, pues, generazio aldaketa gu ginen. Baina, ez, urte haietan gainea, tartean Gobante, Sisniaga, Fontan, pero gure media, nik San Pedroan hasi nintzanean, 19 urte egin berrian nitun. Eta media 21 urtekoa zan, ez? Orduan, responsabilidade bat, aldaketa hori, atzetikan ze iraintzuten haiek irabazi guk, pues, zuberti izan genuen, eta jarraitu genuen, ez? Bideo hortan, eta, bueno, pues, ondo. Eta, zuk, esan nahi dute, zu ailegatu zinen, gainera okerrez palimaz, 92an egin zenuen debuta, San Pedro Kontzil nagusiarekin, aurreko urtean trintxerpen arituta, pixkate aldaketa hori nola izan zen, trintxerpeko traineruarekin aritu, eta gero, San Pedroko alako espektatiba sortzen zituen ontzi batean aritzera. Lehenen urtean oso gorra, aldaketa batez ere entrenamentuko exigentzia oso desberdina zan. Eta gero sartzen zea multzo batean, pues, trintxerpe klub txikia zan, momentu hartan, oendikan egin gabeko kluba zan, direktiba ere bai oendikan pixka lanean hortzeon nola egin, zertzan klub bat, eta, karo, jutentzarenean San Pedroko klub batera, uste momentu hortan fitxak 50 hori inguru ginen mi bultzotan, pues hor sartze buru hori, ez, bueno, pues, azkenean zure kualidade fisikoak baliatzuz, pues, bueno, hor lortzen dezu sartzea, eta, bueno, pues, azkenean egiten zea postu batekin, eta, bueno, pues, pixkanaka esperientzia hori eta fisikoki jartze hori, pues, bueno, lagundu zidan, pausuk esatezun bezala, ez, tinko bat, edo, bueno, izateke hortean. Fisikoa bakarrik etzen izango gaitasun hori, teknikoki ere beti eduki duzu, arraunlari fidagarriaren seguruaren fama.
Bai, bueno, hala esatu dute. Nik nire kontuz azkenian, jendeak nerekin gustora zegoen, eta, pues, nik hortan asko eskertu izan dut hori, ez? Eta nola bizi izan zenuen behin ontzian sartu, lehen garaipenak ailegatu, pixkate tokia egin, bandera gaztintze hori, ze esan nahi zuen horrek zuretzat? Bai, azkenean momentua izten zaizunean, ez dezu batzutan oso ondo apreziatzen ez, nola, ze irabazi desun, ze egin desun, ez? Baina sartzen zanean traineru batean, eta ikusten duzu Julio Nosa zodiakean, ikusten duzu Popan Fontan, impresio bat, emate dizu, eta, saiatu hori ondo gauzak egitea, eta bizitzazun hori, de repente, resultado onak azten zea egiten, eta ikusten duzu, beste bat zarela gruparen barruan, ez? Eta, hortan, pozik. Aitor, jendeak eta zuek ere zalantza gutxi izango duzue, urte baten mugarri izan baldin bazen San Pedroren urteietan, 93 izan zen, azken finean, jokatutako estropadak gehienak irabazi. 94an, hori da. Baina, 3an izan zen, Kontxako bandera tartean marka ezarri zen duten urtea, ez da? Bai. 19, 23, 57. Hori, 93an izan zen. 93an izan zen. Marka, 93an izan zen. Lehen jardunaldian. Bai. Bai, oso estropa gogorra. Porque gaina guatzen naiz ziabo inguruan, da, pixkat horretik gina, baina estropada guztian Donibanikokin burrukan, egoizeko egun bat zan. Guk 3. kalea genuen, eta haiek lehenengo kaletikan, batez ere baian barruan sartu zirenean pixkat estutu ziguten, eta, momentuan etzea konturatzen zeiten dezu markan, ez? Gaina guatzen naiz 91an ere gure aurreko San Pedrokoak marka ezarri zuten. Eta, oso pozik, estropada gogorra, baina garrantzitsuna irabazte zan, urrengoan igandean, errestasun gehiago izango ditun. Eta beti gertatzen dana, azkenian markak hor daude, baina ni betiko goratzen naiz, 94. urtean alako eguraldi antzeko izango genuen haindikan gehiago jentsi genuen. Bai, askotan nabaritzen duzu sensazioak botaren barruan, eta ikusten zen botea 94 oso askarzi joala, eta nik bete esaten genuen, ez? Olako estropada harrapatu izan magenu, segurazki markak ere hobetu izango genuke. Orduko, nik ustat izut, 93 urtean, 19 egiteko aukera, nik nire traineruko sensazioakin, eta horrengo, dakidan, o uste dudan, dakidan gauzekin, egingo genuke, ez? Eta urte askotan onda marka hori, urte askotan. Eta askotan esaten dezuna, ez? Joder, traineru aldaketa hori pasadien urteakin, eta mejoratu dien materialakin, eta fisikoki ere, dakigun guztiarekin, laktatuakin, ez daki zer, dabaki zer, esatezu, hainbeste mejoratu da? Karo, gaina, markak egin dituzten estropadaketan, gehienak batez ere, asko, gaurko guneko arraun munduko berri hori, da ekipoak egindako pixka bat, ez? Fitxatutako jendea, pixkati... Hautaketa bat eginda. Hoi da. Eta guk, beste multzo da ginen, orduan esatezu, eta guk, ikerraekin, eta jende asko esperroekin, eta beti komentatzen dugu, ez? Traineruarekin, gaurko guneko jendia, karo, ez luke asmatuko igual arraun egitea egin. Gu bai, porque atzetikan, jaiotikan genuen. Pero, esaten dugu, zein izango zen azkarragoa, trainerua o bestia? Gau, segunda ze jende sartu dezakezun ere, almena ere desberdina da. Claro, batzuk bai, uzuk esatuzuna, pixua asko, mediak 70 urtekoak, bere neurrian mugitze dute, bere moduan egite dute, baino, jakin barko litzateke, ez? Zaila da hori, zaila da. Pixuaren eta batioen arteko kalkulu hori, ez da? Hoi da. Alde hortatik, urrengo galdera ez dizute egingo, ze galdera hoxe zen, alegia teknologiaren berrikuntza honek ahalbidetuko luken, izan espalitz, aldaketa hori izan espalitz, ea hobetuko luketen marka hori. Beraz, hori airean utziko dugu, ze ez dugu jakingo. Ez dira egurrera bueltatuko da. Ez, zaila da. Beti izaten dugu, eta gaurko eguneko entratzen ezekin, esaten dugu, jende askorekin hitz egiten, hori komentatu dugu, ez fetxaietan nola ginen, ze gauza genituen, pero nolaino hitz ginen, duda hori izango da beti ez. San Pedro irabazi zituen, 80. hamarkadaren erdialdetik 90ko erdialdia kaberara, 4 Kontxako bandera, 7 Euskadiko txapelketa, 8 Gipuzkoako txapelketa, eta beste 4 Espainiako bandera.
Palmares hori horren denbora gutxian egin duen beste talderik nik ez dakit badagoen. Nik ere hemeroteka begiratu beharko nuke, ez? Baina oso esatezuna, ez? Eta gauza da, bueno, pues oraindikan kluba hor jarraitzen dula, porque izan ditugu oso esatezuna, hemerotekan urte askotan bai Castro, bai Astillero, evoluzio horiekin zekertatu dan, pero de repente iaia desagertzeko bideo hortan gelditu dira, ez? Orduan, bueno, hori lortzia urte haietan eta gaina etxeko jende gutxi gora bera tarteko jende horiekin, pues meritu handia dauka, ez? Eta, bueno, pues gauzak lehen esaten zen bezala, Pasaiko kuna hori pues, burruka hortze hon, ez? Hori jokin, eta Pasaia hortze hon, ez dena, ez? Hortan, bueno, asko aldatu da gauza, pero, bueno, haizu. Zer zegoen arrakasta horren oinarrian? Esan dut, kuadrilla ona bai, hori begibistakoa da, baina horrez gain beste zerbait ere egon beharrean zinegeten? Beti gertatzen zuen da, ez askotan, ez? Zuk arraun munduan baldin mazaude eta inguruan bizi baldin mazera eta klub bat, ondo dabilen klub bat, errakartzasun hori pues, arrea jutea komentatzen dizu, ez? Orduan, bai guk eta bai San Juanek hartan, pentsatzen duzu, bai hortan, gertatu zen dudala, lautraineru ibildu zen dudala, porque guk bigarren botiak alparra genuen, haiek ere bai, osea, jende asko multzen zen, pero beti esaten duguna, erakartasun hori, irabazteko erakartasun hori eramaten du, ez? Eta gero, pues, bueno, beti esaten dut. Bai Patroia, bai Juan Mari, bai Jose Fontan, entrenatzaileak, pues, bueno, markatu dute, pues, 80 markadako hori, ez? Nik uste beraiek izan diala punteruak hortan, eta, bueno, pues, arraunan pixkate hor izan zen aldaketa handi bat momentu detetan, ez? Entrenatzaile aipatu dituzu, Julian Osa izan zen, 94-97 San Pedroren entrenatzailea, haren eskuri gabe ere nekez ulertuko zen halako arrakastarik. Bai, dudari gabe, azkenean ni bete esaten dut. Tripulazioak gauza asko egin ditezke, baina arraun munduan ere bai, entrenatzaileak ez badu osmatzen zaila doka, bizi izan dugu, esaketezuna, entrenatzaile aldaketak, eta derrepentian demarkazioa egueto bildu, eta, bueno, gauza guzti horiek, ez? Eta, bueno, pues meritu asko da hortan, ez? Gu San Pedro hori begira ari gara, baina kontua da, 70, 80 hamarkadetan, oso gertuko ontzien arteko lehia gertatu zirela. Zeuk esan duzu, esan gabe doana, San Juanekin izan zenutena, Orio ere bai, baina Kaiku eta Santurtziren artekoa, horrelakoak ikusi ditugu. Zuek, auzokoak izan da nola bizi zenuten, San Juanekiko zera hori, lehia hori? Bueno, pues rivalidade handia, ez? Azkenean urte haietan, gainean baia berdian entrenatzen zenuen, orduan egunero ikusten zinean, beti, bueno, zeharka begiratzen, nola ibiltzen dian, nola da bileten, zeinekin indabil. Bueno, pues beti markatze hori, ez? Baia hortan, eta, bueno, pues pasatzen ziren San Juan aldetik, pues baten, bueno, pues gauzak esan, bueno, bakizu, oso horiek. Rivalidade hori, ez badin bada bide txarra sartzen polita da. Izan dugu denetik izan da, ez? Lehen joateak irasten zunean alde batea bota, eta, bueno, gauz horiek... Ez hori, bai, zuziriak ere alde batetik bestera eta... Behin baino gehiagotan entzun autori. Une jakinen bat hartuko zenuke agian zera hori, lehia hori, pixkate maila zigo edo neurriz kanpoko bilakatu zena, asko gekartzen dute gogora, kanpotik behintzat, Zarauzko estropadan gertatu zena, han erdia borda jaura izan zela, gero alde batetik eta bestetik impugnazioak, hori oso famatu izan zen, ez dakit, hori bera edo besteren batea gogoan duzun. Bai, nik ez nio, momentu hortan San Pedro, baina bizizan nuen, porque txintxepen entratzen genuen, eta, bueno, pues bakizu, pixka pankartak, ez dakiz zer. Bueno, une polemikoak izan du dira, bai hortan ere bai, ez? Bueno, Kostap eta Donibaneko barandu zian ere bai, orduan izan du dira... Bueno, pues gauzak gorra eta zuk esatezuna, azkenian momentu batzuetan pues gauzak june egiten dira pixka bat eskutik, eta, bueno, baina no, nik uste ez zala iritsi, esaten duten bezala, hola, ez? Errekara, ez? Errekara. Alako xestrak eta izaten direnean, hori da,
pixkate berotzen da, baina auzokien arteko tratu eta pentsatzen dute ez zela aparteko larritasunego izango. Baina gaina nik nire lagun baitako bat doni baina kontzeon, bueno, geoztikan gero oso nekuña jomari, bueno, baina ordunez, bueno, rivali hori bai zeon, eta, bueno, pues, beti, norbaitekin hitz egiten zenun, baina beti, gero nik nire bizilagunakin hitz egiten unean, nire ekipokuak, beti, burrustaka, baina, bueno, akizu. Normala dira. Bai, ze gainera, Vitale ziren irabazten zutenak, garai hartan. Eta noski, gaina horrek ere pasio pixka bate pizten du. Gero hori amaitu zen, 2000-garren hamarkadara sartzean, bi aldetatik esango dugu, bai San Juanetetik eta bai San Pedrotik, pixala paltzera egin zuen guztiak, kirol errendimenduak ere bai, eta zuko kerrezpalin manaiz, tartetxo da hartu ostean, gero Bermeora joatea erabaki zenuen, pixat penatu zintuen zerak, San Pedroen aldi eder hori amaitzeak? Bai, zuk esaten dezuna, azkenean 2000-garren urtean, uste San Juan, Ostapeko, erabazizula azkeneko kontxa, 99 uste, eta handikan ja aurrea, pues bueno, zuk esaten dezuna, Basaiko lehiakortasun hori jetxi gintzan, kuadrillak ere pixkate, bueno, pues aldatzen juten dira, eta, bueno, pues nivela jetxi gintzan, Pasaiak hortan. Eta, bueno, pues, etorri zan Patxi Bilbao 2002 urtean, eta, bueno, pues, eskaini zidan ara jutea, oendikan, bueno, gazte ikusten zinean, arraun munduko lehenengo aldiz, bueno, pues, zeozeratatzeko aukera ez irabaztekotan, baizik, eta, bueno, pues, ekonomikoki ere bai pixka laguntzeko. Eta, bueno, pues, jendea zeintzegoen ere bai, pues, pixkat esperientzia bat hori hartzen hori, pues, ara junintzan, ez? Baina zuk esatezuna, atzetikan, pues, bueno, pues, arrauna pues, Pasaian baretu intzan, eta, bueno, pues, badidudi arrauna munduan buelta handia eman zuen, eta, bueno, pues, arzi ginen beste mundu batean, Eta gero bueltan etorri zinen, pare bat urte egin ostean, berriz ere San Pedrora, zure bizitzau kluba biztan da San Pedro izan dela alde horretatik, eta gero gainera, ardura karguak ere hartuta, KE Ligan, 2006an, baina segituan 2007an azeten, alegia teka emailan aritu zineten, eta gainera gorantz joan zineten, zeu tartean, eta nolago erantzukizunarekin gainera. Bai, azkeneko 2004 urtean urtei baikin ibildu ondoren, 2006 urtean San Pedrotik handitu zidaten. Eta, bueno, pues, azkenian zukarra munduan hartu duzun esperientzia, eta beste leku batzutan ibiltze hori. Eta, bueno, pues, esan ziaten entrenatzaile moduen hasteko. Eta, bueno, pues, aurrera ikusi nuen, pixkate klua momentu hortan jendearekin zegoen, baina faltazen pixkate igual bide hortan gaurko guneko evoluzio hori bizitze horrei berriro. Eta, bueno, pues, aurrera bota genuen, eta egia zen, harrapatu genuen kuadrilla bat, pues, bueno, bazo Bilabona eta Usurbil eta jendea, bueno, pues, lehenengo urtean ikusi ditu nian. Bueno, behaiek derrepentian beti esate dute, azkeneko zigarro garagardu utzi zuten aurreko urtean, eta, guazen arraun egitea. Uda betauek izango ziren, pizatzen dut. Oida, Udae, Larrarte, bueno, pues, jende asko, etorri ziren denak batian eta elkarrekin, eta egila esan, izan, eta lehen ikan ere San Pedron bat zen mutil batzuk ere bai. Baina zan kuadrilla bat oso eramateko erresa. Nik ere, bueno, karo, etortzen zea trajektoria batetikan, eta, bueno, pues, errespeto hori edo, bueno, ikuste hori jendeak, bueno, pues, pixkat imponatzen zion, baina guk entrenatzeko garaian, karo, nik baian etorren entrenatzeko modutik, pues, korrika egiteak juten ginean, ni lehenengo juten nintzen, bueno, eta, bueno, azkenian, behaiek pixkat fortzatzen zuten, jode, honik etin bau, nik egin marko egit. Eta orduan, pues, bueno, kuadrilla hori evoluzio handile bat izan zuen, porque, gau, zuk ikuste duzu, 2006 urtean egin du numeroak, zeukatek gen numero joi, azkeneko urteko, bigarren egin genuen azeteko ligan, 2009 urtean, eta zeon jende argometrotan, pues igual, ia minutu terditek eta erdiko mejora zeukaten 4.000 metroko proba batean, eta, bueno, fizikoki eta teknikoki, naiz eta oso limitatuak izan, porque azkenian batzu betez ere, berandu ikasi ondoren, zailago izaten da harrapatze hori, porque ez dute trainegiak, eta, bueno, harrapate, baino, oso ondo moldatu ziren,
eta kriston suerte izatu nuen hortan, bueno, pues, kuadrilla horrekin aurrera egitea, eta, bueno, pues, beste aire bat eman genio San Pedro hori, eta nik uste handikan aurrea pixkat mejoratu intzala kluba, ez? Bai, hobetu ere, 2009 aipatu duzu, eta 2009koa nik gogoan dut, Castro ikaragarri on bat, bandera gutxi eskapatzen zitzaizkion, eta egitako bizu garrapatu zen dituzten, eta bereziki gogoan dut bat, etzen duten irabazi, baina herrian jokatutako estropada bat, 2 segundu, 3 segunduren etartearen gatik, 2. izan zineten, baina ura estropada handia izan zen, Bai. Guke gure esaten den bezala momentu itxarrenetakoa izaten zen itxaso mugituan da gure esperientzia falta hortan. Eta baina itxaso baren, ekipo oso ekilibratua genuen, fuertea eta mentalki oso gogorra, ez? Eta esate dizut, zuk edatuzuna, Castro zan ekipo bat, momentu haietan egindakua. Eta nik beti esaten nien. Google lortzen dugun guztia, haien gertu, eta lartzen badin irabaztea ere bai, ez dezute oaindikan orain, asimilatzen ze zaudeten egiten. Porque orduan zeuden rumanoak, bueno, Joseba Fernández, Xabe, osea, jende bat esperientzia ondila egin, eta gu bezalako ekipo bat, atzetikan, porque seginen 2006 genuen, 3 urtetan, eman genuen buelta hori, lortzean ni bete esaten nion. Eskertuko dezute hemen egan urte batuta ze egin dezuten. Zuek egin dezuten, ni bete esaten nien, zuek egin dezute. Eta zuk esatezuna, estropadak, pues Galizian bai kriston estropada egin genuen. Gatzen naiz, Moañan irabazi genunean Ikurriña, irabazi genuen Bilbon ere bai, tripulazioarekin 19-0 laueko denbora egin genuen, Galizian 19-7 denborak zian, eta esate zut, azkenean herriko jendea zan. Gero, etorri zen, pare bat persona, beti izaten dena, azkenean ekipoa, ondo ikusten duzu, eta herri batu zian, eta, bueno, beste puntxo bat eman zion, eta, erakarri egiten du erakarri egiten duzu. Baina oso polita izan zen elbide hori, ez? Eta gero zure azken zerbitzu esango dugu San Pedro 2015 izan zen, etenaldi baten ostean berriz bultatu zinen, ligan moldatu zineten, eta Kontxako banderan sartu zineten, eta 89ko aldi hartatik, segidako hurrengo urtea, San Juan Darrak eta San Pedro Tarra batera aritu zinetenak, Kontxan uresi izan zen. Hori berezi izango zen, gainera, Joseba Fernández bezalako San Juan Juanen entrenatzaile zela, eta zu Libiaren entrenatzaile gisa. Bai, oso urte, bueno, tumultu oso izan zen aurrekoa, bueno, kanteranoakin, bueno, istilu batzuk egon zian herrien tartean, eta, bueno, base ekipu hori puskatu egin zen pixka bat, porque, bueno, ez tienen ados jarrik direktibarekin, eta, bueno, nahiko saltza egon zen, eta direktiba deitu zidan, mesedez urte bat egiteko, utxinez, pixka bideratzen genuen, eta, bueno, tarti hortan aurrera bota genuen, orduan existia gara hortze hon, eta, bueno, saiatu ginen pixka bat elbideratzen, porque momentu kritiko batean zeon. Eta, bueno, batei ezagututa, eta beste idetza, eta, bueno, egin genuen pixka multzo bat, ekipo bat, eta, bueno, nahiko denboraldi, salbatu genuen ikusten denboraldi, politxe egin genuen, ez? Genunkan momentu hortako jendearekin, ez? Bueno, hori izan zen, zure azken agerraldi publikoa esango dugu arraune munduan, ez da egit, Aitor Baldaino izuko galdugu gehiago klub baten jiran, edo San Pedroren jiran. Geoztikan izan ditut, eskaintzak eta nire bizitza burua ere bai, askotan nik uste zentratu behar dezula, eta gogua, eta arrona beti izango da nire bizitzako parte bat, asko disfrutatu da, jende asko ezagutu duan jendea, baina momentu batzuetan igual ja saturatu egiten zera gauzekin, ez? Eta orduan berriro gazte hori, geho ez da zergatika, baina generazio aldaketa hori ni bizi izan duet ere bai, ez? Eta, bueno, beste gauz batzuk izan behar dituzu gorko gunean gazte jendekin, gazte jendea oso ona atatzen dela, eta ez da kasula arazori, pero Garaiak aldatu dira. Entrenatzaile moduan karakterra izeti hori eta nola moldatze hori asko lehundu behar dezu, porque segunda ze gauzak esaten dituzun, nola esaten dituzun, kontsekuentziak izan dituzu, ez? Horixe, Aitor, ikusiko zaitugu, espaldin bada zodiakean, izango da molla bazterrean, edo bintzate ze arraunaren grina, arraunaren zera hori,
ez da ez bizi osoan apalduko den zerbait izango. Ez, beti izango da gurekin, osea. Eskerrik asko, gurean izateagatik, eta zure historiaren parte hori gugan ekartzeagatik. Mila esker. Zuei, eskerrik asko.